Gasteizko legebiltzarrean giroa atzo behintzat oso gaiztotuta antzeman genuela. Konbertsia izpurua dago gaur gurekin, Euskal Herria Bilduk, Madrilgo gorteetan daukan bozera mailea, izpura andrea, egunon, ongi etorri, Euskal Telebistara. Egunon, eskerrik asko. Madrilen nahiko ohikoak baitira, alako petralkeriak esango dugu, edo giro gaiztotuak, petralkeriak ez baldin badira ere, nahi baldin baduzu, baina zer ari da gertatzen, giro gaiztotu honen inguruan, nola ikusten duzu giroa, hemen Gasteizko legebiltzarrean ere? Bueno, egia da, badiru diela, gradu bat hilo dela, baina nik uste egoerak ere justifikatzen duela nola baite kontu eskakizun hori, ez? Eta azken finean, orain esan da, Josunek esan du, nola baiteko eraso politikoa ikusten duela horren atzean, nik ez dut eraso politikorik ikusten, kontu eskatzea politiko batei eta agintean dagoen norbaiti, eraso politikoa ez bada, eta ez detuzte horrela denik. Gauza asko daude argitzeko, eta kasu honetan, jak esagarduiren kasua antzeman dan hemen, nik inolaz ere ez nuke parekatuko Miren Larrionen kasuarekin, hori bai dela, geratzen dela, esfera personal batean, eta inorrengan beste eraginik ez duen izan zerbait da, eta aldiz, WhatsApparen kontu ura gogoratzen balin badugu, ze kontu hau ez dator, orain dela, ez da gaur bertan sortu den zerbait, otsailetik dator, eta otsailean, deskubritu zanean ze gertatzen ari zen, WhatsApp batzuen inguruan, ireki zen ikamika guzti horren inguruan, kontseilariak orduan hainbat datu izkutatu egin zituen. Eta hori denok ikusi genuen, prensa irakurri genuenok behintzat, eta horretaz eskatzen zaie argipenak, eta horretaz esaten ari zen atzo Maialen Iriartek, ba, egi erdiak edo egia izkutatu egin duela. Nik uste garbi dagoela, eta garbi dagoela behintzat, ze planteamentutik abiatzen den Euskal Herria Bildu kontu eskakizun honetan, eta beste guztia dela kamuflatu nahi izatea egoera, eta nik inolaz ere ulertzen ez dudana da batzorde baten aurrean. Horrelako argitasun falta dagoenean, lurra botatzea gainean, eta ezabatzea, eta baita ere, ezabatzea ere argipenak emateko aukera hori, ez? Nik uste, eskubide badala. Oposizioan dauden taldeena eskatzea, eskakizun, bete behar badela, gainera. Eta ondorioz gaizki egiten ari dena momentu honetan da, Jaurlaritza edo beraien ordezkariak, ze argipenik ez dute ematen, gero, gardentasunaz eta askotan hitz egiten da, eta benetan errealitatea hau da, ez? Gardentasuna behar dugu, jakin behar dugu ze gertatu den, eta horretarako da eskaera hau, ez? Eta gero beste alde batetik, Maialen Iriarteren deklarazioak gogorrak izan zitezken, egia da, baina nik ez dute entzun inolako kalifikatiborik, mespretsurik, eta aldiz Iturrate jaunak egin dituenak, ba, biztan da, kalifikatiboz betetako irainez, inkluso, irainez betetakoa dira, horrere ez ditut parekatzen, bi jarrerak, oso desberdinak dira. Giroa, zaten honek ez da gaude, ainoituak agian, izlarriak eta entzuten, edo ton honetan ere zenbait adierazpen entzuten Gasteizko legebiltzarrean, gainontzan auzitegi eta beira ere bagaude, izurritari lotuta. Zer esango Euskadiko auzitegi nagusiak, ez, lehenengo instantzia honetan behintzat, zuk ze, ez dakit, ze panorama ikusten duzu igandetik aurrera, edo ze gertatuko da? Ba, ziurgabetasun honetan gaude, ez, eta egia da tamalgarria dela, horrela egotea gaur ostirala da. Etzi jendeak ez dakit zer egingo duen, eta jendearen komentaria hori da, kalean, ba, ze gertatuko da igandean, zer egingo degun, zer egin dezakegun, zer ez, egoera hau ez da bat ere onargarria, eta... Eta, bueno, epaileek esango dute esan behar dutena, bere garaian ere esan zuten, eta hemen auzitegi nagusiak hor daukagun epaile bitxi horrek, zerbait esatearren ere gogoratu dezagun, ze nolako erabaki hartu zuen, eta horrek oraindik ziurgabetasun gehiago ematen digu, egoera honetan. Jake tribunaletan dagoen kontuan nik ulertzen ez dudana da bere garaian eta epaile honek emandako sententzia horren ondoren Jaurlaritzak nola etzuen errekurritu, nahi ez dakit zergatik etzuen egin. Eta orain Gorenera ez jotzea, hori ulertzen duzu, bere horretan ustea, auzitegi nagusien ustea kontua? Ikusteko dago ere Gorenak zer esaten duen, ez? Egun hauetan badira horrelako ahots batzuk esaten dutena, Gorenak nolabait ez duela hartu nahi erabaki hori, eta Gorenean bertan ere badiela hainbait epaileek esaten dutena politikoek hartu beharreko erabakiak direla, eta ez dela
ez dala legezkoa beraiek, politikoariek, beraiei pasatzera pelota hori. Ez, azken finean ikusten ari garena da pelota bat, ba, etengabe batetik bestera doana, eta joku hau ez da batero nargarria. Nik uste jendearen ziurgabetasun bat eta nazka puntu hori ere horregatik ere badela, ez? Politikoek hartu behar dituzte erabakiek, ez dute hartzen, eta berdin hartatzen ari da hemen, Urkulluk, ba, tribunal nagusiaren eskuetan uzten du, Sánchezek Gorenaren eskuetan uzten du, bueno, hau zerta, ez dakit, ze joku da hau, ez? Urre, epaile beraik ere egiten dute kritika, ez dakit, implizitu, esplizitu agian ere, behizatu dutelako agian legea ez dela behar beste argi edo, hobeto esan da, legea ez dagoela behar beste garatuta, eta horrek botere legegilari behiratzen dio, Espainiako Gortetan, zu zeu diputatu esaterako, ez? Espainiako Gortek etxeko lanak egin gabe izan aldituzte, izurrite hasi eta amalaba mostilo bat epasairen honetan? Agian bai, baina elkarte autonomoekoak ere, ze azken hilabete hauek aprobetsatu zitezkeen ere beste lege bat garatzeko. Zerbait, behintzat, eta ez dakigu ezer egin denik, dakiguna da ezer ez dela egin. Pandemia lege hau orain hemen aurkeztuko dena, ja epezkanpo doa, esan nahi du, ja biharko behar ditugu ze neurriak hartuko diren edo ze neurriak ez diren hartuko. Beraz, pandemia lege horrek ez du balio, ja, balioko zun, orain dela hilabete batzuk aurkeztu izan bazen, eta horren ondorioak orain ikuko genituzke, baina ez da ezer egin, edo behintzat Jaurlaritzak ez due aditzera eman ezer egin duen gai honetan ere. Orduan, geldotasun hori, realmente, kezkagarria da. Euskal Herria Bilduk, egoera honen aurrean, konpon bide, duerten bide moduan, subirautza gehiago aldarrikatu izan du, baina mundu mailako izurrite honen aurrean, eta neurriak hartzen direnak ere mundu zaurean, nahiko antzekoak diren honetan, subirautza gehiago horrek, zemango liguke ba, desberdina? A behar, subirautza horrek gaur ezin dugu lortu. Eta ez biharko eta ez hemendik urte betera ere ez dugu lortuko, beraz gaur eguneko soluzioak behar ditugu. Orduan, egia da gure planteamendu politikoa dela subirautza gehiago behar dugula, eta horrelako egoerak frogatzen dutela beharrezkoa dela. Gainera, ze besteen menpe egote honek ez digu onurarik ekartzen, baina hori ez da gaur eguneko egiten dugun planteamendua. Gaur egunean egin behar duguna da soluzioak eman, eta hori da politikoek egin behar dutena. Txertoez erari gara izketan, edo txertoen patenteak askatzez ari gara izketan. Atzo goizet arte Europar Batasuna posizio bat zuen, Espainiako Gorteetan ere alderdi batzuk posizio jakin bat zuten, ez da ez Euskal Herria Bilduren posizio izan, ez duelago aldatu, alegia patenteak askatzen alde agertu izan delako beti, baina beste batzuk iritzi aldaketa bat izan dute, ze iritzi aukazuzuk horren inguruan, ez? Aste betean edo bostegunen buruan iritzi aldatzeaz. Bueno, badirudiz egun eta zeinek esaten duen zerbait, orduan reakzionatzen dela, ez horren arabera. Bidenek emandako argudioak nik uste eragina izan dutela, eta ikusi da, baina munduan zehar, eta Euskal Herrian bertan ere, baina munduan ere, Putin ere handik ordu batzutara atera zen, ez? Baiezkoa ematen edo horren alde posizionatzen. Guk hasieratik planteatu genuen, kongresuan lehendabizikoak izan ginen, galdera parlamentario baten bitartez, planteamentua egin genuen, eta geroztik ere hainbat ekimen planteatu ditugu, eta Sánchez Iberari ere eskatu genion, eta nolabait gainera erantzunean esan zuen baietz konprometitzen zala bide hori urratzeko, ez? Europar Parlamentuan ere ekimenak egin ditugu, eta Nafarroan atzo bertan, atzo edoran egun atzo onartu zen, eta Euskal Herria Bilduren ekimenez izan zen, eta lehen parlamentua da horrelako neurri bat planteatzen dula txertoen patenten liberalizazioa. Nik uste beharrezkoa den zerbait dela, azken finean ez da elkartasun abia puntu batetik, noski baiez, baina baita ere efikazia batetik, esan nahi dute egoistak izaten bagera era, ez bagera hain solidarioak izaten ere, egoismo puntu batetik ere beharko dugu ze munduan barriatuta dagoen zerbait da, eta hemen danok ez gara salbo egongo, danak salbo egon arte. Horri helduta, patenteri gehienak estatu batu harra dira, hemen ikusten ditugu batzuk, eta haietatik hiru behintzat estatu batu harrak badira, baina mugimendu honen lidertzan Joe Biden ageri da, ez? Hori deigarri xamarra da, ala badago interes egoista bat, ekonomikoa do, dena delakoa, eta horregatik liberalizatu nahi ditu patente hauek, zehuz narketa egin behar dugor? Bueno, ni geratuko nitzake, benetan funtsean
ekimen on bat dela eta beharrezkoa dela pentsatzen duela, ez dakite bere barnean Bidenek zer pentsatuko duen, ez dakit, batek daki. Baina bueno, egia da hor negozio handia dagoela farmazeutiken artean eta egia da ere dirutza irabazten ari direla gaur egun eta horrelako neurri batekin galerak izango balituzke ere, nik uste dut beraiek ere egin behar duten zerbait dela eta presionatu egin behar dela. Azkenean negoziazio puntu batetara iritsi beharko dute gobernuek farmazeutikoekin, baina egia da ere farmazeutikak ateratzen ari diren etekin izugarri horiek ere rebertitu behar dutela eta azken finean pandemia mundiala dela eta honi aurre egiteko beraientzat ere interesatzen zaiela ze betirako ezin gara bizi egoera honetan. Madrilgo erkidegoko hauteskundeak ere izan dira, ez da inbeste emaitzetan sartza baizik da, hor zabaldu den ardaz baten inguruko hausnarketa bat, hemen etorri zareten gonbidatu ere egin dieguna, ez? Horrelabait ere askatasunaren kontzeptu hori aurrez aurre jarri da pandemia kontrolatzeko behar diren arau eta neurrien aurrean, ez? Bi askatasuna edo arauak izan da, ez? Eta askatasunak irabazi du bozetan eta hauteskundeetan, ez? Horrek ze mezu zabaltzen du jendartean? Ba, hitzak nolako galera duten, ez? Azken urte hauetan eta nola erabiltzen ditugun hitzak justu kontrakoa adierazteko ere, ez? Hitzaren balorea galtzen ari dela, zenbait momentutan, eta larria dela hori ere, ez? Segun eta nola deitzen dugun, eta inork ez balin badio egiten horrei aurre ere, ba, nola baiteko espazioak galtzen ditugula, ez? Ultra eskuindarren eta eskuindarren aurrean. Ez du askatasunak irabazi. Eta hemendik aurrea gainera askatasunetan murrizketak izango dira eta horrela izango da. Madrildik behintzat ikusita Madrilen dagoen giroak eta ikuspegiak ze azken finean Ayuso eta Eskuina nolabait berrindartuta sentitzen da hauteskunde hauen ondoren. Egia da ere, egoera hori Madrilgoa ezin dela trasladatu beste herrialde batzuetara, eta gurean behintzat eusten diogula eta residualak direla, ez planteamentu horiek. Hori da bigarren irakurketa, ez da inbeste igual gurean, baina Espainiako gortetan, ez? Eta Sánchezen legealdiari begira, zenola balintza lezakealako arrakasta batek Madrilgo erkidegoan, Sánchezen gobernu eta legealdia amaira arte ematea hori arriskuan legoke zure ustez? Momentuan ez, nik ez dut uste, eman diren emaitzekin orain Sánchezek aldaketerik planteatuko duenik. Atzo bertan esan zuen ezetz, zehola planteamentu aldaketarik, baina, bueno, horrek badaki gure askotan ez duela esan nahi, ez? Baina, nik benetan konbentzituta nago, lege egintzaldiak oraingoz jarraituko duela, hilabete batzutarako, hor klabe desberdinak daude, pandemia nola baite menperatuta egon arte, nik uste ez dela aldaketarik egongo, ez da ere, oraindikan funtsa europarrak iristeko daude, horren ondorio ekonomikoak, bistakoak izan gegera, horren zai ere egon beharko dute eta gero ere urrian PSOEk daukan Kongresu Federala ere horrelako momentu importante bat. Gertakaren entetik EH Bildu irabazten atera liteke, esan nahi dut, hor bada makulu bat, Ciudadanosen makulua, nahi baduzu B-plana deitu liezaiokena Sánchez, zerbait egutse egiten baldin badu 10 diputatu euskalako Ciudadanosena beste batuketa batzuk egiteko, baina horren konturatuko da Sánchez, epe luzean badiru dela Ciudadanosen makulu hori, ez dela oso luzaroan horreongo, legali honetan bai, baina etorkizunean ez, ez? Zentzu horretan, bestelako talde batzukin batu beharra sentitzea Sánchezek, Euskal Herria Bildurekin, alderdi abertzale independentistekin orokorrean, hori Euskal Herria Bilduren proiektuaren meseetan etorriko da. Dagoeneko hasi zarete zerbait gehiago eskatzen Sánchezi? Bueno, Sánchezek aukera, bueno, ba, betiko bifurkazio horretan dago, ez, egia da tentaldi batzuk izan ditula, azken hilabete hauetan ikusi dugu, zenbait momentutan aurrekontuak zirela, alarma egoreak zirela, ba, Ciudadanosen hanka hori eutsi ahal izateko, ez, egia da, murriztu egiten zaio aukera hori, eta edozein kasutan ikuste eta hauteskundetara jo ezkeo gauzak etziala aldatuko, eta egoera berdina errepikatuko litzatekela. Beraz, independentisten beharra izango du, eta horrek mesede egiten digun, ez da inbeste Euskal Herria Bilduri mesede egiten dion, baizik eta proiektuari eta herritarrei ze mesedea ematen dien, ez? Eta nik usteet hori obia dela, esan nahi dute kontrakoa,
okerragoa dela. Pablo Iglesias, beste protagonista bat, ez? Giro honek erre duen, edo bentsat bera politika intzautziko duela, esan duta ez dugula gehiago ikusiko, zuekin harremana baduzu, zer horren Twitterren ere ikusten nuen nik, argazki bat berarekin, Klundokin kaso eginez, eta nolabaitera agurra, eskaintzen zeniote Pablo Iglesiasi. Zer legal utzi du 10 urte hauetan Pablo Iglesias, eh? Zerbait zor dio Espainiako politika intzak Iglesias jaunari, zure ustez? Ba, nik uste dut gauzak aldatu egin direla bere jarrera personalarekin, hau da, lider politiko bat izan da, eta hori uka ezina den zerbait da, eta nik uste dut egin behar den irakurketa, eta egingo den irakurketa, bai periodistikoki edo baita historikoki ere, nolabait gauzak aldatu egin ziren Espainian, 11M-ko zea horren ondoren, egia da, horrela izan zela. Eta, bueno, gauzak aldatu indira kongresuan ere, bestela, memoria txikia dugu, egia da, astu egiten zaizkigula, baina gauzak desberdinak zira, no? Podemos eta Pablo Iglesiasen ondorioz eman zen, ez dakit, inkluso bizualki ere, ez, kongresuan, eta bueno, egia da, politika egiteko erak ere aldatu egin direla. Zorretan, bueno, ez dakite zorretan gehiegi esatea litzateke ez, baino bai egia da, olako politikari bat izan dela, duintasunez bukatu dula, ze hori eren ikustet azpimarratzekoa dela, ez da oso ohikoa, behin horrelako erabakiak hartzen dinenean, eta Pablo Iglesiasek hartutako erabakia, presidente ordea izateatik utzi eta horrelako pausua eman zuenean, arriskuak hartze zitun, etzaio ondo atera, bera gehiago espero zuen, rekonozitu du, eta etxera doa. Ez da ohikoa ere etxera joatea, ez, hemengo politikoen artean, ez da ohikoena, beraz, duintasun, ze hori nik azpimarratuko nuke. Hau dira, Madrilgo Erkidegoko hauteskundeen ondorioak, ez, baina ez dugu ahaztu behar, otsailaren 14an Katalunian ere hauteskundeak izan zirela. Horrendik gobernurik ez dela eratu eta hor badagoela muga bat maiatzaren 26koa, ez? Eta Tellokoa leudekela agian beste hauteskunde batzuk ez baldin badago beintzat indar abertzale nagusien arteko, adostasun bat. Eta zentzu horretan egin zuen edo utzi zigun atzo galdera zuretzat Denis Itxasok, Espainiako gobernuaren ordezkariak Euskal Autonomia Erkidegoan. Itxaso jauna. Ia zer iritzi daukan Katalunia momentu enten dagoen egoerari. Alegia, bueno, PSC-ek irabazi zuen, hilak irabazi zituen hauteskundeak, baina egia da gehiengo independentista bat badagoela, baina ikusten ere gera nola eskerrak eta Junts pel Catek, bueno, arazoak dituzten gobernua eratzeko. Ea zein ikuspegi ikusten duen, ea zein aukera dauden bene-benetan gobernu, zakit ba, egonkor bat eratzeko, eta kasu horretan, bueno, zein izango den gobernu horren nortasun ideologikoa. Alegia, ezkerreko erreformak eta ezkerreko politikak eramateko gaitasuna izango ote duen Aragones presidenteak, Ezkerra Republikanako Aragones presidenteak, edo Junts pel Caten, ez dakit ba, pisua, eskuinera begira, liberalagoa, ba, ezintasun hori edo obstakuloak jarriko ote dizkion. Bueno, bizpairu galdera uste desatik. Bueno, bai, zabalazen. Bueno, banik uste gobernu egongo dala, hasieratik, ez dakite bai egia da, kostatzen nahi zaiela eta zailtasun batzu dituztela, baina nik uste gobernua osatuko dela, ez dakit ze modutara, baina egon egongo dela eta hauteskundeak berriro ez dituztela edoituko. Eta nolako gobernua osatuko duten, ezker aldetik dijoan edo ez, garbi dagoena da independentismoa gero eta ezkerragokoa dela. Eta hori gertatzen ari da Katalunian ere. Eta gero eta edatua dagoela eta implantatua dagoela. Eta Katalunian hori ez da, etzaio buelta emango urrengo urteetan ere, gehiagora joango den zerbait dela. Eta nik uste dut hori bai PSOEk eta bai Alderdi Popularrak kontutan hartu beharreko zerbait dela. Eta gero bestalde batetik Juntsek eskuinera eramango ote duen gobernu hori. Ez zait iruditzen RC ezkerreko alderdi bada, eta beste alde batetik ez dugu astu behar Juntsen orain dela urte betez bezala, beste modu batetara konfiguratu dela. PDCAT, hau da, eskuin aldean zegoen, eskuinareago zegoen, jende multzori joan egin dela, beraz, Juntsen gelditzen direnak,
denetari dago, baina eskuine usteet ez dagola, esango nuke nik ezagutzen ditudan amatik, zentro gehiago dira eta ezkerraldeko jendea ere badago. Bukatzen, bai. Usteet baietz, ezkerreko programa eramango dutela aurrera. Bukatzen joan behar dugu, lehen giroaz eta aritu gara hizketan, eta Euskal Herrian bertan ere kalean, bizi dezakegun giroaz, gaur eraso bat izan da, alderri politiko baten egoitza bati, Algortan, oso kerrez baldin manago, Euskal Herri Jeltzalearen batzoki bati, pintura gorria bota diote, non kokatu behar dira alako gertakariak? Kusi beharko litzateke, baina zein kasutan horiek ez dute laguntzen. Ez dute laguntzen giro sano bat egotea herri honetan. Bugatzen joan behar dugula, lehen esan dut, baina erten inguruan ere galdetu nahi nizuke, Madrilera beste itzuli bat eginda. Ez hain beste luzatuko teiren ala ez, badiru dilako irailaren 30 arte luzatuta egongo direla, lehengo baldintzetan egingo dela borroka luzatzeko, eta COE nahiko lukela despidoak eta seilabeteren buruan debekegu hori kentzea, eta hor negoziaketak izango dira, baina bada beste tresna bat, eta galdera egiteko interesgarriagoa iruditzen zait, erten programa iraunkor bat sustatu nahi du Espainiako gobernuak, ez bakarrik izurritek kasuetarako, baizik eta orokorrean larri dabiltzan enpresei laguntzeko programa iraunkorrago bat, eta hor dirua etorko litzateke estatutik, dirua Europako funtsetatik, dirua enpresa bera jarriko luke urte honetan, eta baita langilek ere urte honetan, ez? Badirudi, erresistentzia kutxa baten antza edo izango lukeen formularen bat dakarrela, ez? Honez arrakasta izan lezake, behin eragile desberdinekin negoziatzen hasita. Oso komplejo iruditzen zait. Kontua da, Europar funtsetatik espero dugu guztia mana bat bezala ikusten dugula, baina bukatu egingo dira. Egia da izugarrizko beharrak sortuko direla, eta horrei aurre egin behar zaiola. Baina langileen gain erortzea edo jartzea hemen ardurak ezinezkoa da, ez hemen eta ez inunez, ez luke gertatu behar. Beraz, hemen enplegua da sortu behar dena eta batez eren ikusteet indarrak hor jarri behar direla eta erteak mantendu behar diren arte, ze bestela egia da gainbera bat izugarria etorriko dela eta gizarte osoak pairatuko dugun zerbait izango dela. Europako funtsa batoz, inbertsioen bidetik asko hitz egin izan dugu, 70.000 milioi Espainiar Estatuan inbertsioetan, ekarpen zuzenak dira, baina dagoeneko hasi gara, beste reforma batzuen berri ere izaten, zerga reformak, autobideak ordaindu beharrote diren ala ez, pentsio reforma etorri daiteke Europak ezarretako marko baten inguruan, lan erreforma ere bai. Mamu hori horra gertzen ari da, atzo Denis Itxasok esaten zigun, ez dela izango 2008ko krisi hartako markoa, austerizidioaren markoa, baina zuk Europatik mamurik ikusten edo etortzen ikusten alduzu? Espero dezagun ezetz, mamua baigu bildur bat badugu, eta da nolako norabidea hartuko duten funtsa horiek. Esan nahi dute, ekonomikoki emango diren diru laguntza horiek norentzat izango diren, edo noren aurka izango diren, ze azken finean batzuen mesederako balin badia, besteen kalterako dira, ze diru horiek norbaitetara iritsi behar dute, batetik entzen dezuna bestei ematen zaiai. Eta norabidean dago guretzat gakoa, ia norentzat izango dan diru hori eta ze ekimenak babesteko izango dan. Ikusteko dago, egun hauetan atzo eraneun argitaratuzune eta talde parlamentarioek bidali zion gobernuak Bruselara bidalietako, ozea, 3000 folioko etotxo hori, beraz, aztertzen ari gara horrelako neurriak badaude, eta ikusiko dugu, baino norabideari, ez da gitarreta jarri bertzaio. Bukatzeko aizpura, Andrea, gurean astelenean Jonan Fernandez izango da, Jaurlaritzaren baitan, dakizu bezala labi teknikori koordinazioaz arduratzen dena izurrete garaiotan, eta arentzako galdera bat eskatuko dizugu. Bai, bueno, Jonan Fernandezi nik galdetuko nioke, nik labiko koordinatzailea denez, ze irutzen zaion, hainbat momentutan, politikariek, agintean dauden politikariek hartzen dituzten erabaki batzuk gero, ondorioak dituztenak, adibidez hemen aste santua libre ustea erabaki zen momentu hartan, bazirudien pandemia desagertzen zela aste santuarekin, eta horretara eraman gintuzten, dana libre zegoen, eta horren ondorioak gaur egun pairatzen ari gara, eta ospitalak lekuko ederrak dira jakiteko ze ondorioak izan zuen erabaki horrek. Erabaki horiek, horren ondorioak aztertzerakoan, agintariek orokorrean, badute horrelako joera natural bat, badirudi, gizartearen gan ardura banatzeko.
eta beraietaz ez dira inoiz gogoratzen, zeiru zen zaion, hori galdetuko nioke labiko koordinatzaileari. Boris izango da asteleheneko galdera Jonan Fernandezi luzatuko dioguna, eta asteleheneko izpide izango da bestalde, ba, Euskal Herria Bildu bere kongresuaren egingo duela, eta karguen berrizak ere badatoz, beraz horri ere adiongo gatzaizkio. Aizpuru Andrea, estimatu da Euskal Telebistara etorri zana, bestat arte. Zue gire bai, eskarrik asko. Amarrak eta dagoeneko hiru lau minutu ia.